Kaixo, gaur poste bat egingo dugu, madalenak, baina madalena bereziak, izango dira tomate madalena. Osagaiak nahaztuko ditugu, hor daukagu irina, azukrea, legamia, moskaren txaurra, orain tomate konzentratua, baita esnea, olioa, eta olioarekin. Hemen dugu masa, orduan, orain, beteko ditugu moldeak. Hemen daude jan, beteta eta arru sortuko ditugu labera 21 minutu, 180 graduta. Atera ditugu madalenak dabetikan eta orduan orain glas azukrea eta aurkeztuko ditugu. Eta berdezue tomate madalena.